Belengo portalian neguko gorrean jaio da gure Jesus askatxo batean. Estalki gabe dago abere artean, guztiz antzua dana zerutan lurrean. Hantxe dago gure Jesus, hantxe dago bai. Haurtxo txikia askan dago, amak esan dio lo egiteko, baina haurtxoak begiakin esaten dio, ama ezin hantxe dago gure Jesus, hantxe dago bai. Haurtxo txikia askan dago, amak esan dio lo egiteko, baina haurtxoak begiakin esaten dio, ama